Frank Gros horrezkarrak eman diguzun informazio horregatik, Eñauta Palaza, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Egunen batean begiratu beharko diogu serio iparraldeari eta ikusi tantaka Frankek ekartzen dizkigun hainbat albistek zer nolako marrazkia osatzen duten iparraldean. Oso gauza interesgarria daude gainera iparraldean. Interesgarriak eta aipatzeko modukoak bai gaindegiako Imanol Esnaolarekin ere aipatzen ditugu tarteka, baina edozein kasutan egunen batean begiratu behar diogu. Katalunian egon zara, ze inpresio ekarri dezu? Impresio politia ekarri dut. Katalunian egonda atentzio eman ditena batez ere izan da ze urrun dauden dagoeneko beraien herri moduko erabaki horretan, ezta? Zen neurritaraino eman dituzten pauso horiek dagoeneko atzera buelta ezinezko bihurtu diran. Batek daki, ez? Politikan gauza hauek definitiborik ez dagoela ere esaten da, eta batek daki, ez? Zer gertatu liteken. Baina behintzat, atzera bueltarik ez eukitzeeko punturaino inor heldu baldin baditeke, Kataluniarrak oso gertu daude puntu horretatik. Katalunia hitz egiten dugunean oso sarri edo ia betik Euskal Herria etortzen zaigu burura, ez da, eta onartu zegoera ezberdina dela, eta hainbat kontu, gaur ere nahi gabe Euskal Herria hitz egingo dugu, Kataluniaz hitz egiten ari garen honetan. Baina, esaidezu, Katalunia dagoen puntu honetan estatu bezala bideragarria da, ez dakite iritsiko diran independentzia aldarrikatzera edo ez dakit gertatuko dan puntu hori, baina hori gertatuko balitz, urrengo egunean bideragarria lehitzateke Katalunia? Bai, nik gauzatxo bat aurrez esan nahiko nuke. Katalunian abia puntuan, prozesuaren abia puntuan, hainbat arrazoi ondaitezke, hainbat detonante ondaitezke, eta bat gai fiskala izan da. Eta orain, kasualidez, badirudi, Kataluniakoa fiskalaren gaia dela. Hau da, epaite egitara edo eraman nahi dutela, ez da? Katalanek... Atzo bi fiskal zeuden elkarrekin. Bai, barruan fiskalen gaia. Fiskalen gaia. Katalanek ondo egin dituzten gauzetako batzuk independentziarako bide horretan izan dira azterketa sakonak eta gainera arlo ezberdinetan, ekonomian, zer esanik ez, fiskalidade gaiak, kultura arloan, nola egituratu daitezken transizio politiko horretan, ez da? Eta eman dieten emaitza horietako batzuk, argi uzten dute Katalunia herri independente bat izateko bideragarria badala. Hainbat ikuspegitatik begiratuta, ez da, bai barne produktu gordina, bai dauzkan egitura ekonomiko, ez da Euskal Herriaren berdina, baina Espainiakoa baino dezentez hobea da, ez da, produktibidade aldetikan zifra hobeak ematen ditulako. Beste aldetikan, pentsioak eta gizarte segurantza eta horrelako gaiak aipatzen dira baina eta berez, baina erabiltzen dira mehatxu bezala, edo merkatuak, ez da, josingo zaituztete arantzelez, Europatik botako zaituztete. Europatik kanpora garatuko zarete, Eurotik kanpora. Bai, baina horiek denak hartu behar dira mehatxu kontestu batean, hau da, zergatik gauzaiek ez dira derrigorrez horrela izan behar. Banaketa hori hitzartua dan, ala eztan, da funtsezkoa. Hitzartu baldin bada, erraxago joango da. Hitzartu ez baldin bada, zailago izango da, noski. Baina hitzartu ez izan da ere, egoera hori aurre ikusita dukate, eta buruzagi politiko katalandar bati entzunion, orain urrengoan, esaten zuela, pentsioak bermatuta daudela. Kasurik okerrenean, lehenengo hilabetean pentsio ez dela kobratuko. Bigarrenean, apur bat gutxiago kobratuko dela, eta hirugarrenetik aurrera, ja pentsio erabat kobratuko dutela. Gizarte segurantzari dagokionez, hitzartua izango balitz, orain arte pilatu diran fondo horien zati bat katalanek ordaindu dutenez, jaso ingo lukete. Ez balitz hitzartua izango, fondo horiek hor geratuko lirateke gai hori konpondu arte, beraz luzatu ingo litzateke, baina edo nola ere, hirugarren hilabetetik aurrera badirudi kobratzeko gauza izango liratekela. Beraz, Europak onartuko luke Katalunia Europatik kanpo geratzea? Espainiak hori da behin eta berriz errepikatzen duena, ez da? Eta hori arriskuen balantzan jartzen du. Europak onartuko luke? Nik uste dut, eta serio ari naiz, nik uste dut, bai ez dula ezer irabaztekorik Katalunia Europatik kanpo utzita. Ez du... Ez luke onartuko kanpoan ustea, hori da? Hori da, pasan astean aipatu da, ez da, Europa zehozer baldin bada da pragmatikoa. Bai, eta ez du zertan galdu behar herri abantzatu batek egin diezaioken ekarpena. Bai, bestaldetik gainera Espainiak berak ere komunikazio ikuspegitikan askoz gehiago dauka galtzeko Kataluniari hormak jarriaz eta arantzela jarriaz, eta komunikabideak itxiaz, eta mugak jarriaz, hori Kataluniak ez du egingo, norbaitek egitekotan Espainiak egingo du, kontrako eginaz baino. Bai. Eta, alde horretatikan, eta baita ere zorraren ikuspegitikan, Espainiaren zorraren ikuspegitikan, Kataluniakin hitzarmen batera aliatzea komenigarria da.
Baldin eta independentziara jatzen baino. Izketan hasi geranean esan duzu zergak fiskalitatea eta aurrekontua izan direla azken fase honetan, azkeneko urte hauetan independentzia prozesuari ekiteko arrazoietako bat. Bueno, erabaki horra izan da gainera momentu batean, azkeneko bultzada honetarako, ezta? Uste duzu atzera bueltarik badaukala Katalunian ikusi dezula Espainiako gobernuak zerbait egin dezakela zentzu honetan, gauzak zeudenera ekartzeko? Nik uste oso zaila dela hori. Lehen esan bezala ezinezkorik ez dago, baina atzera buelta horren garaia, fiskalidadearen bidez, arazoa konpontzeko garaia dagoeneko pasatu dela. Izan ere, hori duela 2 edo 3 urte hitzitzen zen kontu bazan, duela 6 edo 7 urte aukera izan zen estatutarekin baita ere, baina denak zapuztu dituzte orduan zer espero dezakete, zentzorretan. Eta gainera ikusten dute, asko aipatzen da Espainiatik elkartasun falta, independentisten elkartasun falta, zuen nahi dezutena da, zuen dirua zuentzako izatea. Baina logiko xamarra ere izan daiteke beste begi batzuekin begiratzen baldin badugu, hau da, elkartasuna zeinek, langile batek, Espainiako terrateniente batekiko, banku, gaizki gestionatuan banku bat salbatzeko, gauza horiek solidaridadea parekoen artean izaten baldin bada, hala ere, baina horrelako gauzetarako da neurrian, eta gainera asko galtzen dute, egia da asko galtzen dutela, 20.000 milioi inguru galtzen dituzte urtero, deskonpentsazio fiskal horrexengatik, ez da? Parametro hauek baliagarriak dira Euskal Herrian antzeko prozesu bat aztertzeko garaian? Nik esango nuke Euskal Herrian gai ekonomikoa neurri baten alde batera geratu dela independentzia prozesu bat abiatzeko orduan, ezta? Eta erreparatu egin beharko litzaioke ze badago zer esan, baina ez Katalunian bezala. Katalunian batez ere defizit fiskal hori da giltza, ezta? Guk jartzen dugu asko eta jasotzen dugu gutxi. Azpiegituren aldetikan, eta oso inbertsio gutxi dago, alde hortatik haserre galanta daukate, ezta? Euskal Herrian, kontzertu ekonomikoa dela eta gutxi gora bera jasotzen dugun hori hemen gastatzea lortzen da, ezta? Gero kupo bidez eta konpentsazioak egiten dira hemengo kompetentzietarako, eta baina hemen arazoa ezberdina da. Hemen arazoa gehiago da guri Madriletik aplikatu zaizkigun arrazetak, batez ere 3 arlotan, aurrekontuen gastua nora bideratu behar dan, finantza sisteman eta legislazio laboralean. Lan legislazioan. Reforma laboral guztia, ez da? Hori da. Karo, reforma laboralak bilatu izan duena da, atzo Txiki Muñoz ibil izan Euskadi Irratian honi buruz hizketan, bilatu izan duena da ajustea. Eta ajuste esaterako esan edu, soldata jeistea, eta soldata jeitsi diranez, errentagarritasuna hunditzea eta bideragarritasuna hunditzea. Karo, hor, balio erantzi gutxiko enpresa duden lekuetan hori egin daiteke. Sarri esan genuen Espainiako gobernuak neurri horiek hartu behar zituenean, Euskal Herriak ez zuela zertan jasan Espainiako beste lurralde batzuk agian jasan behar zutena. Hori da. Baina jasan zuen. Jasan du, aplikatu zaio, eta horrek gure ekonomiaren lehiakortasuna jeitsi egin du. Bestaldetik gauza bera gertatzen da sistema finanziarioarekin, Espainiako bankuentzako neurriak hemen aplikatu dira, eta hartu da politika, guk askotan esan dugu, suizida bat, indegulako desmantela gure sistema finanziarioa, gure kutxen sistema, eta jarri dugu batek daki zeinen eskuetan, eta hain zuzen ere hori izan, egitura hori zera jarduera ekonomikoari nolabaiteko laguntza ematen ziona eta apoio ematen ziona. Eta azkenik aurrekontu neurriak, ez da? Aurrekontuan murrizteko eta ajustatzeko hartu dira neurri denak gure administrazioak gutxi gora bera zorpetzen maila dezente bajoago zuten eta gutxi gora bera bideragarriagoa ziren Espainiako hainbat baino, eta horrek itxolarreian jarri ditu, itxolarreian ez ditu jarri, itxolarreian funtzionario batzu jarri ditu, soldata dirala eta, baina zerbitzuak ematerakoan, zerbitzuen kalidadea eta zerbitzuen kopurua jeitsi egin da nabarmen. Luze jarretuko genuke noi buruz hitz egiten, ez? Fiskalitatearen arira ere, agian Nafarroari aparte begiratu beharko genioke, Volkswagenaren bezarekin izan dituen gora berekin, eta badaudelako hainbat ñabardura ere, haiek konbenio ekonomikoa izan arren, Nafarroan konbenio ekonomikoa izan arren, badaude kontu batzuk azpimarra merezi dutenak segurazki prozesu honetarako guztirako. Ziurrasko aurrekontu hemen aipatu detana legislazio lan araudiaren gainean edo reforma laboralaren gainean aplikagarria da baita Nafarroan, baina aurrekontuen doikuntzan kontu hori denoi ez da aplikagarria. Nafarroan
aurrekontuekin arazo handi badokate aipatu izan dugu baino gehiagotan hemen. Beraz, badaude zure ustez, Euskal Herrirako, ikuspegi ekonomikotik ere, agian bigarren mailan utzi den ikuspegi hortatik ere, mai gainean jarlitezken zenbait gauza, antzeko prozesu batean. Bai, derrigorra iruditzen zait, arlo hoien jabetza hartzea, ezta? Arlo hoiek direlako gugan momentu honetan ikuspegi ekonomiko batetik ehundoko kaltea sortzen ari diranak. Eta, langabeziaren igoera ekartzen dutenak, eta beste hainbat gauza, ezta? Ongi da, Einaute, beste kontu bati buruz ere hitz egin nahi nuke zurekin Euskal Autonomia Erkidegoko udal legeaz. Inoiz iristen ez den legea da, legealdiz legealdi, berehala etorriko dena esan izan dena, eta iritsi ez dena. Eusko Jaurlaritzak egin du legea, oraindik ere prozesu parlamentario guztia falta zaio, zergatik behar da udal lege bat? Udal lege bat behar da, gainerakoan, bi arrazoi nagusiengatikan. Gure arkitektura instituzionala, edo esaten zaion horretan, autonomi estatutua, Nafarroaren kasuan mejoramendua, lurralde historikoen legea, eta udal legea izango litzateke. Baina hirugarren hanka hori falta da, arkitektura instituzional horretan. Eta horrek esan nahi duna da, Madrideko bere garaiko erregimen lokaleko oinarrien lege horren arabera edo egin behar dela. Eta hori oinarrien lege bada, eta oso arautze murritza duka, oso zabal uzten du dena, indefinizio handi bat uzten du. Hori zehaztu egin behartzun legebiltzarrak, zehaztu egin behartzun, baina ez du zehaztu. Eta orduan, udalak bai finantzazio aldetik eta bai eskumen aldetik limbo batean edo egon izan dira. Zekarri du horrek, ekarri du 2013an Madriletik krisiari eta batez ere zor publiko hori aurre egiteko hartu ziren neurriak udalentzako egurra izan dira egundokoa. Murriztu egin zaizkie kompetentziak eta baita ere kontrol zorrotza jarri zaizkie. Errua ere bota zaie udalei krisiari garaian, baina egia da era berean udalek hainbat eta hainbat beharrei ere erantzuten diela. Bai, eta begiratzen baldin badegu aurrekontu publikoen zenbatekoa udalen kasuan da 100%. Autonomia erkidegoena 125 bueltan edo da, eta gainerakoa administrazio zentralena izango litzateke. Baina zorra berriz, gastatzeko almena 110%koa izan da, zorra berriz 102koa da. Hor, erantzukizuna handiz jokatu dela esan nahi da. Euskal Herriaren kasuan gainera nik esango nuke erantzukizuna handiagoz jokatu izan dela, ez dut esango ez dagoenik ustelkeria kasurik, edo ez dagoenik gehiegizko edo alperrikako inbertsiorik, baina normalean udalek erantzukizuna handiz jokatu dute, daukatenaren arabera zerbitzuak eskainiz. Eta gainera kalidade handiko zerbitzuak eskainiz. Beste kasu batzuetan gertatzen ez den bezala, ez? Orduan, horrelako neurriak hartzea udalekin, injustua izatez aparte, ez zan inolaz ere beharrezkoa. Eskumenetan eta udal finantziazioaren ikuspuntutik lege honen beharra zein da? Eskumenen kasuan, batez ere, zehaztu egingo dalako zeintzu dian berezko kompetentziak. Kontuan izan behar dugu, udalei, azkenengo erreformak, Madrilek ezarritako azkenengo erreformak, eta momentu honetan indarrean dagoenak Euskal udaletan baita ere, lege berria agertu bitartean, 15 kompetentzia dira. Eta 15 kompetentzia horiek dira gestio kompetentzia hutsak. Hau da, ez dute balio kohesio sozialerako, eta ez dute balio ez ere komunitatea sortzeko. Orduan, gauza horietarako ez palin badago udal bat, zertarako nahi dugu. Lege berriak, sobra ere diotze, oraindik ez dago garbiz, begira aritu nahi azkenengo bersioa jarria dagoen eta ez dago jarrita oraindik. Nik ere begiratu dut. Eta 37 eskumen ditu, eta horrek ona dakarrena da batetikan definizio handiagoa derrigorra zegongo dalako, puluz askoz handiagoa dalako, baina bestaldetikan baita ere badakar kontrol neurriak hemen jarriko dirala, eta horrek errealitatea gehiago gerturatuko gaitula, eta zertzeladatxo bat aipatu nahi nuke, ekonomia eta enplegu gaietan ere eskumenak emango zizkiela, eta hori toki garapen ikuspegitik oso importantea da. Ze udalek gaur egunera arte bitarteko oso gutxirekin egin dituzte hainbat gauza, garapen agentziak eta esperientzia politika daude hemen inguruan sentido horretan. Orduan, baldin eta korrelazio baldin badago kompetentzia horren eta gero baita ere finantzazioaren artean, pentsatzekoa da etorkizunean egitura ekonomikoarengan interesgarria izango den eragina izango dula. Jarraituko diogu, Adi, kontu honi ere. Einaute, eskerrik asko gaur ere hemen gurekin izateagatik. Eskerrik asko zuei. Etorri laizter,